horretako kontu neuki historia hau, eta nolabek hemen egon direla interes politiko-ekonomikoak, ba nolabek konzeptu hau sinatu arrasteko asuntien pilinak. Konzeptu hau sinatzen da, azarraren amabostean, lehen opiztinak aipatu nuen bezala, eta honek ikartzen duna da nolabaiteko, eta bon, horri abaude idatziak eta bar, utarrilaren batetik aurrea, ba nun, guainarte, ambulatorien genituen espezialitate guztiak, desagertzen direla ambulatorietikan, eta horrek ikartzen ditun ondori guztiarekin. Eta tartean daude, kardio, otorrino, trauma, digestibo, eta bat, hori da, dana desagertu dira ambulatorietikan, eta teorian, pasako litzateke, espezialitate guztioiek, Asunción Clínica, eman merko lituzke zerbitzu guztioi. Eta hor, guk benetan zalantza ditugu, momentu honetan, eta kontu nokita, ba, ampliazio horik ez dala eman, eta gero azalduko ditu, beste arrazoi bat zerbitzatik, guk zalantza dugu, momentu honetan, klinika kapazitatea duen, 75.000 biztanleri, eskuadronik dagozkien, 75.000 biztanleri, arreta, behar dan bezaleko arreta, eman analizatuko.